Nola eratzen da erliebea? Naturaren indarrak. Lurraren erliebea sortu egiten da. Eta bi indar motengatik aldatzen da. Barne indarrak. Edo barne eragileak. Lurraren barrualdetik datoz. Eta erliebearen forma handiak sortzen dituzte. Erliebearen eraikitzaileak bezalakoak dira. Plaka tektonikoen mugimendua. Lurraren kanpoko geruza ez da pieza bakarra. Plaka tektonikoak izeneko pieza handietan banatuta dago. Plaka horiek oso poliki mugitzen dira. Elkar jo, banandu, edo ukitzen dute, eta honako hauek eragiten dituzte. Mendien eraketa. Bi plakak talka egiten dutenean. Zimurtu eta altxa egin daitezke. Mendikateak osatuz. Sumendiak. Lurretik oso material beroa ateratzen da. Lurrikarak. Plaken mugimenduak lurra astintzea. Tolesturak. Harriak hautsi gabe zimurtzen direnean. Bultzatzen dugun alfombra bat bezala. Horrela sortzen dira mendi asko. Failak. Plakak hautsi eta mugitzen direnean. Kanpoko indarrak. Lurraren kanpoaldetik datoz. Eguzkia, ura, haizea, izaki bizidunak. Eta barne indarrek sortutako formak aldatzen edo igatzen dituzte. Eskultoreak edo igatzaileak bezalakoak dira. Ura. Ibaiek haranak zulatzen dituzte. Itsasoak kostaldeak igatzen ditu. Itsaslabarrak eta hondartzak sortuz. Euriak harriak desegin ditzake. Haizea, harea eta hautsa garraiatzen ditu. Harriak igatuz edo dunak osatuz. Izotza, glaziarrak, mendietan izotza poliki mugitzen da. Eta arrokak arrastatzen ditu. Haranak modelatuz. Temperatura. Hotzetik berorako aldaketek harriak hauts ditzakete. Izaki bizidunak. Landareen sustraiek harriak hauts ditzakete. Animaliek eta gizakiak ere paisaia aldatzen dute.